guk pentsatzen dugu oso momentu egokia dela gure akordioak baieztatzeko. Guk akordio batxutara heldu gara legealdi honetan eta pentsatzen dugu ja badagoela garaia halako akordioak sustatzeko. Eta horretarako guk pentsatzen dugu lege berri bat beharrezkoa izango litzatekeela. Orduan, lege hau proposamen dugu. Batez ere gure akordioak baieztatzeko eta sustatzeko. Pentsatzen gogora ezazue, guk akordioak lortu ditugula, bai hirueletasunean, bai eskola 2.0, eta baita ere elkarrekin bizitzeko. Orduan, konpromiso elkartzen deritzenarekin. Orduan, akordio hauek eta beste batzuk sustatu behar ditugu lege baten bidez. Euskal lege baten bidez.